ongi etorri ikusentzule zareten guztioi, txirrindularia.comera. Gaurkoan berriz ere agindu dizuegu gure bandera propioaren bila joango gara. Gaur Donostiako estropadak ospatzen dira, baina baita ere Beasainen junior mailako Beasain proba ospatu da. Betianik mundialaren aurreko klasikoa izan dena. Gaurkoan junior mailako partaidetza bikaina dugu Beasainen, Gipuzkoako Txirrindularitza Federazioak eta Loinaz Txirrindulari elkarteak antolatuta, eta espero dugu gaurkoan gure erronka betetzea eta espero bezala seinale egonkorra izatea eta lasterketaren azkeneko 60 kilometroetaz disfrutatu ahal izatea. Gutxi gora bera, esatea arren, hemen izango ditugu, bai Markel Beloki adibidez, edo Hugo de la Calle, MMR taldekoak, baita ere Pablo Lospitao, Elektromerkantil taldekoa, edo Kometa taldekoak, baina baita ere Euskal Herritik etorritako txirrindulari ia hoberenak hemen izango dira. Adibidez, Mikel Unzilla edo Aimar Tadeo, baita ere Iñaki Ordoki, Lizarre taldekoak, Hauei Naparrak, Imanola Zeina ere bertan izango da, Mikel Arrasate ere Euskadiko selekzioarekin aritutakoa, Unaz Errasti, Aimar Madina, hainbat eta hainbat txirrindulari, baita ere Limusin Horiako taldea oso indartsu, eta baita ere etxeko taldea diren Anpo taldea. Esan bezala, 115 kilometro izango ditu gaurko lasterketak, eta maila benetan handia izango duela. Espero ezagun, zuek gu bezala lasterketa honetaz zuzenean disfrutatzea, gure esfortzua egin dugulako emankizun benetan polita egitea. Errepasatuko dugu aurtengo edizioaz aparte iazkoan ze gertatu zen, iaz benetan irakustaldi ikaragarria eman zuelako Nikolas Alustizak, Beiota taldekoak, eta espero dezagun batez ere seinalea zuen etxeetara iristea. Hau izango da Ana, orain Aitor Garmendiarekin untziko zaituztet, berak egingo ditulako esatari lanak, eta espero dugu seinalea ikustea, lasterketa ikustea, eta lasterketaz gozatzea, gure erronka baita, pixkanaka Euskal Txirrindularitzari bultzada ematea eta horrelako proiektuak aurrera ateratzea. Aurrera, eta disfrutatu lasterketaz. Egunon, Txirrindulariak webeko ikusentzule guztioi, zuzenean ikusiko dituzue gaurko Beasaingo probako irudiak, oraintxe bertan iazko irudiak errepasatzen ari gara, iazko garaian Nikolas Alustiza izan zen, eta gaurkoa martxan da, dagoeneko lehen 60 kilometrok egin dituzte, 2 mendate igaro dituzte, eta lasterketa bizi doa. Iazko irudiekin jarraitzen dugu oraindik, baina laster izango dituzue lasterketako zuzeneko irudiak ikusgai. Gogoratu, iazko urtean garaia Nikolas Alustiza izan zela, Beiota taldeko txirrindularia, eta bere atzetik sailkatu ziren Aimar Tadeo eta Ibai Azantza, lehen urteko txirrindulariak, biak ala biak aurten ere zeresan ematen ari direnak. Oraintxe bertan Aimar Tadeo bera iesaldian dugu, lasterketa buruan, eta iazko protagonistak aurten ere bertan dabiltza. Jorge Garziak egindako sarreran entzun bezala, Euskal Herriko txirrindulari garrantzitsuenak eta Espainiako punta-puntako juniorrak ere bertan daude, eta guztiak lasterketan dagoeneko lehenengo Lierniko igoeran lasterketa gogortu da eta favoritoak doaz lasterketa buruan. Hementxe irudietan Nikolas Alustizak iaz burua hartu zueneko unea, eta segulako erakustaldea emanda lortu zen garaipena. Sprintean iritsi zen taldetxoan, aurretik selkatua eta bertan azkarrena izan zen bera. Olaberriko maldetan Aimar Tadeo hemen iazko irudietan, aurten ere Olaberriko maldak izango dira lasterketaren emaitza zehaztuko dutenak, halere aurretik beste zenbait igoera ere izango dituzte, oraintxe bertan Altzoko igoera igaro dute, aurretik Lierni ere igaro behar izan dute, eta beste 3 geratzen zaizkie, Olaberriko lehen igoera, Lierni berriro ere, eta azkenik Olaberriko azken igoera. Azken kilometratako irudiak hauek, iazkoak, eta begira, Nikolas Alustizak Sprintean lortu zen garaipena. Bigarren
iritsi zena, hortxe Sakanako Aimar Tadeo, momentu hauetan lasterketa buruan dugu gaurkoan. Aimar Madina hortxe laugarren, hori ere gaur parte hartzaile. Eta orain gaurko irteerako irudiak ikusten ari zarete. Goizeko 10:00 irten dira Beasaindik, 115 kilometro zituzten aurretik, dagoeneko ia erdiak baino gehiago egin dituzte, eta hortxe irteera neutralizatuko momentuak. Lasterketa zertxo bait atzeratu da, irteera, bertan egon den matxura batengatik, baina halere bizi-bizi irten dira txirrindulariak. Hortxe aurreneko unetik Sakanako txirrindulariak ikusten dituzue, oso eraksokorra aritu dira gaurkoan, ihesaldi guztietan sartu dute baten bat, beste batean ere belotoitik tiraka jarri dira eta ihesaldi harrapatu dute, eta oraintxe bertan buruan bi txirrindulari dituzte, Tadeo eta Uncilla. Oraintxe zuzeneko irudiak, hau da buruko taldea, 13ko taldetxo bat hasi da altzon gora ihes eginda, orain gutxitu da taldea, ezakigu zehazki zenbat diren, baina talde hori sailkatu da. Lierni aurretik eginda lehen ihesaldia, bertan 3 sartu dira 3 txirrindulari, Gari Ugarte, Oskar Fuentes eta Xabat Manso, 3 euskaldun, eta ez Fuentes Burgostarra barkatu, beste biak euskaldunak, eta Jokin Askarai ere sartu da hasiera batean, baina gero Lierniko maldetan bera geratu eginda, eta atzetik beste 10 txirrindulari sartu zaizke, horiek ja lasterketako favorito nagusiak. Eta altzo hasi dute, 13ko taldetxo horrek hasi du altzo, eta pelotoia gain-gainean zutela hasi dute, baina igoera bizi-bizia egin dute, eta oraindik zenbaitek buruan jarraitzen dute. Hortxe pelotoiko irudiak, nahiko lasai doazela bain dirudi, eta ihesaldiak tartea zabaltzen jarraitzen du. Halere, metro batzuetako aldeak daude, segundu gutxi batzu dira, 10-15 bat, ez dago tarte handirik. Berriro ere geldialdea pelotoian, eta ihesaldian aurrera jarraitzen dute bertan daude. Besteak beste, Mikel Uncilla eta Aimar Tadeo lehen esan bezala, Sakanako txirrindulariak biak gaurkorako favoritoak, eta gogor jotzen ari dira. MMR taldeko 3 partaide ere sartu dira, orain ez dakigu zenbat geratzen diren zehazki, baina hasiera batean 3 ziren, eta horiek ere gogor jo dute altzoko maldetan gora. Uncilla izan da ere, altzo hasieratik erritmoa bizitu duena eta berak jarri du erritmo aldapan gora. Gainean alere, Iker Perez elektromerkantil taldekoa izan da lehena, Uncilla bera 2. postuan eta Markel Beloki, MMR-koa 3. Markel Beloki da Hugo de la Calle eta Nil Jimenorekin batera ihesaldian sartu den MMR-ko bat. Lehen urteko txirrindulari gaztea, gero bere hitzak entzun alga izango ditugu lasterketa aurretik esan dituenak. Gogor jotzen 3 jarraitzen dute MMR-koek. Hasierako ihesaldiko Xabat Manso Ugarrekoak eta Gari Ugartek ere bertan jarraitzen dutela ikusten dugu. Eta oraintxe bertan entzun hori izango dituzue Markel Belokik lasterketa hasi aurretik esandako hitzak. Markel Beloki, MMR taldeko txirrindulari arabarra gaurkoan berriz ere etxean zaude, Euskal Herrian zaude lehiatzen, eta imaginatzen zure helburua ondo egite izango dela. Talde indartsua dakazue, ez bakarri zurekin, baita ere Rafael Martinezekin edo Hugo de la Caillerekin, beraz MMR taldea punta-puntan ibiliko da gaurkoan, eta suposatzen dugu aurrean ikusiko zaituztegula, ez? Saiatuko gara, talde hona daukau, eta lasterketa oso azkarra espero da, eta aber nola ateatzen den. Nola zaudezu pertsonalki? Pertsonalki ondo iritsi naiz, eta zemuz. Ibilbide gogorra bakizu Euskal Herrian ez ditugula metro llano askorikan, Olaberria 2 aldiz, Liernia 2 aldiz eta Altzako mendatea. Eta errepide bihurriak baita ere. Nola planteatzen dezue gaurko lasterketa? Ez daukagu ez pentsatuta, baina igoerak ondo dakizkigu, hasi que gogorra dira eta suposatzen da apurtuko dela hor pelotoia. Baina, ondo egiten saiatuko gara eta nola ateatzen den. Sortean. Eskerrik asko. Hortxe, Markel Belokiren hitzak entzun ostean, ihesaldian zaudete berriro ere, bertan Mikel Uncilla batiratzen, atzetik MMR-ko kideak, Markel Beloki bera hortxe da,
Eta altzoko joeren ostean 11 dira lasterketa buruan geratu diren txirrindulariak. 40 segunduko aldea zabaldu dute berriro ere pelotoiarekin. Eta hau atzetik doan taldea pelotoitik alde egin duten txirrindulariak dira hauek. Bertan ere mugimendua jarraitzen du, Bibero San Antoneko txirrindulari bat ikusi dezakegu, Donostiko Irukiko bat ere bai. Mugimendua dago bai aurrean zeinatzean, baina aurrekoek badirudi bidea egiten ari direla. Talde handia da, txirrindulari onak daude, eta erritmo bizi-bizian doaz. Atzean ere bai, Bazkoko txirrindulari bat ere badoala ikusten dugu, aurrean ere taldekidea du. Eta hortxe, hau lasterketa buruko irudiak. Esan bezala, lasterketa buruan doazen txirrindulariak, guztiak postu onak lortutako denboraldian zehar, guztiak gaurko garaipenerako favoritoak izan zitezkenak. Eta hementxe Mikel Unzilla, denboraldi bikaina egiten ari den Nafarra, atzetik Nil Jimeno, MMR-koa, eta Eoloko txirrindulari bat ere sartu da, zehazki Joel Diaz, eta guztiak ondo ari dira moldatzen, guztiak pasatzen dira errelebora, eta tarteak goruntz jarraitzen du. 84 dorsalarekin, Bazkoko Miguel Dominguez ere bai, atzetik taldekidea ere ies eginda zioala ikusi dugu, hementxe, atzetik pelotoitik salto egin duen taldea, baina MMR, Alinko, kontrolanetan dabiltza, atzetik ere mugimendu guztiaretara sartuz eta aurrekoek bidea egiten jarraitzen dute. Alinkok ere Imanol Azeña sartu du aurrean, hasieran Oskar Fuentes ere bazen, baina altzoko maldetan lehena bera izan da geratzen, aurretik ere asko eman du, eta orain Imanol Azeña dute ordezkari aurrean. Atzean pelotoia luze-luze eginda, taldetxo batzuk ies egin nahian, dagoeneko selkatu da karrera, lehen biloeren ostean, txirrindulari asko geratu dira atzean, pelotoia ere oso handia ez dela ikusi dezakegu atera diren txirrindulari guztiak ez daude hor, ez da gutxiago ere. Eta hori, ies egindako 11 txirrindularen atzetik, hementxe, beste bat alde egin nahian. Zertxoa emurriztu direla aldeak dirudi, atzean ikusi egiten dituzte legorretan sartzen ari diren honetan, legorreta herriparera iristen, atzeko taldeak ikusi egiten du iesaldia, baina atzean akordio ondurik ez dago, aurrean ere oraintxe bertan lasaitu egin direla dirudi, Unzilla jotzen ari da, baina akordio handigirik ez dago, favorito asko eta euren artean moldatzea zaila izaten da. Iker Perez elektromerkantil taldeko ere atzetik dator, buruan honek pasadu altzo, bere izan da altzon lehenengoa, baina aurretik Liernin Gari Ugarte pasada lehen postuan, biak oraingoz puntu berdinekin dira mendiko sailkapenerako. Manuela taldeko txirrindulari bat ere bada iesaldian, Adrian Benito zehazki, Andaluziako txapelduna izan daiteke hau, bai hori da, Andaluziako txapelduna, aurten ere denboraldi polita ari da egiten, Adrian Benito, eta hortxe Ugar taldeko lehen urteko txirrindularia Xabat Manso. Ikusi dugu, lehen iesaldi horretan Gari Ugarte, Jokin Askarai eta Oskar Fuentesekin batera jodu, Lierni aurretik, eta buruan irauten du. Arantzazuko joeran 5. izandakoa da, Mendaron ere podiuma egindakoa, eta atzo Ibarran iesaldian sartu ez bazen ere, igoera bikaina egin zen bukaeran. Goraka ondo moldatzen den mutia. Gari Ugarte hortxe erreleboa ematen, hori ere aurten Euskal Herri mailan txukun ibili den txirrindularitako bat, juvenil maila lehenengo urteko txirrindularia da, eta bai Gipuzkoako itzulian, Iruñerriko itzulian, itxura oso eman du, Ibarren garaipena ere lortu zuen.
Hortxe Kataluniako taldeko bat ere sartu da ihesaldian, hori lehen etzigoan Altzon sartuko zen. Mikel Uncilla ere bai. Ez gara konturatu, baina Imar Tadeo dagoeneko ez dagoela ihesaldian esango nuke. Lehen horribili da, indartxu egin du tira Mikel Uncillarentzat, baina dagoeneko ez dirudi hor dagoenik. Markel Beloki oraintxe, erreleboan. MMR-ko taldekoek denboraldi bikaina daramarte eta 3 txirrindulari nagusietako batzuk dituzte ihesaldian. Atzetik bizi-bizi jarraitzen dute pelotoikoek, luze egin da, Eoloko txirrindulari batzuk buruan, iparraldeko bat ere bai, iparraldekoek ez dute inor sartu ihesaldian eta segituan Lierni pasa ostean erasora jo dute atzetik, baina oraindik ez dute lortu bat egite aurrekoekin. Hala ere, hor jarraitzen dute eta aldea murriztu ari dira. Itxasondo parera iristen, txirrindulariak bistan dituzte orain ere, baina aldea ez da handia. Atzetik pelotoia ere selkatu egin dela dirudi, edo luze egin da. Iparraldeko jarraitzen dute, ahalegin betean aurrekoak harrapatu nahian, eta oraintxe Itsasondotik igaro ostean, berriro ere autobidean sartu, Beasaina joan, bertan bigarren tarteko helmuga igaroko dute, eta Olaberri, Lierni eta Olaberriko kateatea beratuko zaie lasterketa amaitzeko. Lasterketa buruan, elkarri begira orain ere, eta atzekoak oso gertu dira. MMR-ko jarraitzen dute jotzen, baina ez dago akordiorik, oraintxe bertan 2 txirrindulari badaz aurreraka, baina, beraien artean akordioa ondirik gabe, guztiek jarraitzen dute buruan. Iruki taldeko bat ere iritsi da lasterketa burura, horrek ere Altzon egingo zen bat taldearekin lehen etzigoan bertan. Eta oraintxe MMR-ko bat erasoan. Atzeko taldea gerturatzen ari zaiela ikusita, aurrera jotzera erabaki du, eta autobidean sartu horretik tartetxo egin nahi du MMR-ko txirrindulariak. Iparraldekoek jarraitzen dute, pelotoian txirrindulari bera da, denbora guztian buruan doana eta indartxo ari da tiratzen, baina lehertu egingo dela dirudi. Ja, kilometro asko daramatza lanean, atzetik MMR-ko txirrindulari bat kontrolanetan du, eta autobidean sartzeko diren honetan, pelotoian ere eraso bat, Zadorrako txirrindulari bat dela dirudi, eta horrelaxe dabiltza karrera guztian. Irteeratik erasoka, talde txikiak egiten ziren, baina batek ere ez du distantzia hondirik lortu Lierni igoera aurretik egin den talde txora arte. Jarraitu egiten dute pelotoian, erasoan tiratzen, baina akordiorik ez dago ez aurrean ezartzean, eta Beasaingo bigarren tarteko helmugara bidean doazen honetan, bat egingo dutela dirudi aurreko taldetxoak eta pelotoiak. MMR-ko batek alere ahalegina egin du buruan eta bakardadean autobidean sartzea izango da. Hortxe. Nazional bat errepidean sartzear pelotoia, elektromerkantil taldeko bat erasoan, talde indartxo ekarri dute Extremadurarrek, Paulo Lospitao Espainiako kopako irabazlearekin, eta hortxe lasterketa buruko irudiak,
MMR-ko txirrindularia bakarrik eta atzeko taldea eta tropela bat egitear direla dirudi. Gertu dira, baina oraindik taldeak bere distantziarekin jarraitzen du, pelotoia gainean da, baina ez da guztiz taldea harrapatzera iristen. Luze atzetik, Xabat Manso oraintxe erreleboa ematen, berriz ere akordioa dagoela dirudi, Gari Ugarte ere bai, MMR-ko txirrindularia harrapatzear dira orain, eta atzetik txirrindulariak iritsi dira talde honetara, eta tropela ere bertan izango da. Oraintxe, momentu honetantxe, autobidean guztiak bat egitear direla dirudi. Mikel Unzilla jarraitzen du errelegoan, MMR-koak ere bai, Extremadurako Elektromerkantil, baina ez dago akordio handirik, elkarri begira hasten dira eta guztiak bat egitear direla dirudi. MMR-koak berriro ere erasoan, azterketa gogortzen ari dira Ligarniko lehen igoeratik, hiru txirrindulari izan dituzte aurrean, orain autobidea sartzerako bate jo du, orain ere bai, azterketa gogortu nahi dute. Talde indartxo dute, Hugo de la Calle, Markel Beloki, Nil Jimeno, emaitza ederrak lortu dituzte aurten eta gaur hori erakutsi nahi dute. Tunela igaro eta segituan izango dira Beasainen berriro ere, bigarren tarteko helmuga lehiatuko dute, lehenengoan Beñat Garaia Raugar taldekoa izan da lehen postuan, bigarren Saltxiko Martinez eta hirugarren Iridoiko Olabe. Pelotoi atzealdeko irudiak oraintxe bertan Jokin Askarai lehen ies eginda ibili den Lazkaotarra, Hotxe taldekoa. Eta oraintxe guztiak bat egin da. Lasaitzen ari direla dirudi, hiru igoera geratzen zaizki oraindik, Olaberri, Lierni eta Olaberri. Kilometroz ez dira asko, baina gogorra egingo da amaiera. Guztiak batera, mugimenduak alere, etengabe, azterketa oso hola joan da, eta orain ere horrela jarraitzen dute. Totneteko terrasako txirrindulariak, erasoan, hasieran ere asko mugitu dira, nahiz eta gero iesaldi nagusian ez duten inor sartu, baina lehiakor aritu dira gaur hasieratik. Baite iparraldeko txirrindulariak ere hortxe ikusten dugu bat, laugarren postuan, tarteko helmuga lehiatu nahiko dute orain, eta Beasainera sartzear. Eskuinetara hartuko dute bihurgunea, zuen irudietan ezkerrera, berriro ere bibilgune bat igaro, eta Guruntza tarteko helmugara, iparraldekoak. Tarteko helmuga irabazi nahian, Terrasakoa ere bai, Eolokoa, luze pelotoia. Segitan dira, tarteko helmugan. Hortxe, lehenengo Eoloko txirrindularia izan da, Lucas Guillermo dirudienez, eta bigarren Edgar Mesa, Totnet taldekoa. Orain ere igaro beharko dute, Olaberriko igoera ziaurretu. Tartetxo ireki dute gaina bi txirrindulariek, Eolokoak ez du gelditu nahi, eta atzean orain geldialditxo aldin badago, bi txirrindulari hauek baliatu dezakete Olaberri metro batzuekin hasteko. Halere atzean mugimendu dagoela dirudi, bizi doaz, azterketa guztian bezala. Beasaingo kaleetan oraintxe txirrindularia.
Orain gaurko protagonistetako baten hitzak entzungo ditugu, lasterketa hasi aurretik Gari Ugarte elkarrizketatu dugu eta ea zer zioen Legazpiko txirrindulariak. Urtean bezala aurrean ibiltzea eta garaipena beren bila seguru ateako zeatela. Azkeneko urteetan 2 aldiz irabazi dezue. Beasain proba hau, beraz gaurkoa 3. bilatuko dezue. Noski, atope gaur. Mira, hemen entrevistatan oso abila den pertsona bat. Baina bai, atope atera bagea. Eta naizta igual lanka horrenak ez izan, saiau bagea hasieratik 3. lortzen. Errepideak ezagutzen dituzue, akizu ez diara mendate bereziki gogorrak, baina haina miebra handiarekin eta horrelako erritmoarekin gogorra egingo da lasterketa izango da, eta oso adi ibili barko duzue egun osoan zehar. Bai, azkenen ez dira oso porto luzek, naizta gogorrak izan, eta nola asko dian daula, azkenengo laberri nik uste gogorra ingo dela, eta han goraka ingo diela diferentzik. Sortean. Eskerrik asko. Más suave. Gari Ugartearen hitzak entzun ondoren berriro ere zuzeneko irudiekin gara. Tarteko helmugan ihes egin duten bi txirrindulariek aurrean jarraitzen dute eta atzetik beste 3ko taldetxo dator, 3kiko txirrindulari bat, Alinkoko bat eta MMR-koa irudi 3. Bostak bat egingo dute seguruenik Olaberriko igoera hasi aurretik, pelotoia ere ez da urruti izango, baina hauek metro batzuekin hasiko dute aldapa. Lucas Guillermo da bai, Eoloko txirrindularia, berak irabazi du tarteko helmuga, eta beraz, Beñat Garaiarrekin batera berdin dute egongo da tarteko helmugen sailkapenean, eta bien artean aurrena helmugaratzen denak irabaziko ditu. Irabaziko du tarteko helmugen saria. Biek lasterketa amaitzea lortzen duten. Lucas Guillermo eta Mesa da Totneteko txirrindularia. Atzekoek bat egingo dute biekin, eta 5 txirrindularik hasiko dute Olaberriko aldapa metro batzuetako aldearekin. Tarte polita horrentxe bertan pelotoian geldialdia dagoela dirudi. Olaberriko aldapa labur txamarra izanik, ondo etorriko zaie txirrindularia behi. Atzean aldare mugimendu egongo da seguruenik. Hortxe, pelotoiaren atzaldeko irudiak, Askarai, pelotoi atzean, lehen protagonista izandako txirrindulari bat, beste zeinbait sartu dira orain, ura hartzen edo egon direnak, eta hasi dira Olaberriko maldak, lehen biribilguneak igaro eta penditzak gora egingo du. Lehen metroak oso gogorra ditu, atxeen aldi txiki bat, berriro ere tentetuko da aldapa, eta amaieran beste atxan alditxo bat. Hortxe, lasterketa buruko irudia. 5 txirrindulari, Alinko, Iridoi, Totnet, Eolo eta MMR. Irukikoa sufritzen, baita Totnetekoa ere. Totnetekoak 2. postuan igaru du tarteko helmuga eta orain egindako esfortzua ordaintzen ari da. Entxe, MMR-ko ari da erritmoa jartzen. Indartxu. Aurpegi honarekin doa gainera, atzekoek lan gehiago dituzte berari jarraitzeko. Rafael Martínez dela erudi. Gogor jotzen ari da aldapan gora, atzetik propelare bat ator. Poco más de distancia. Alinkokoak eutxi nahi dio, MMR-koari, baina lana ebitu. Hortxe, segituan iritsiko dira lehen atxeen gunera. Alinkokoak eutxi egiten dio MMR-koari, biak helduko direla dirudi. Atzetik 3kiko txirrindularia dator. Eta pelotoia ere bertan, Eolokoa tarteko helmugan lehen postuan pasa ostean, berriro ere pelotoire iristean eta dirudi.
minutos, sí, Más, un poco más de distancia, Berrehun berrogeita hamalau dortsala Alinkoko txirrindularia, zehazki Eduardo de la Hoz, eta berarekin batera doana Rafael Martínez, MMR-koa. Biak buruan Olaberriko igoeraren bigarren zatian, eta pelotoia ere ez dute urruti. Pelotoian estutzen ari direla dirudi, baina bi hauek metro batzuk badituzte eta gainera iristeko aukera handia dituzte. Sufritzen orain ere Alinkoko txirrindularia, MMR-koa indartsuago dago, baina eutsi egiten dio, biak batera. Olaberriko azken metro gogorrak egiten, segituan atxeden aldira iritsiko dira eta aldapa asko lasaituko da orain, hemendik gainera arte. Esan bezala, Rafael Martínez eta Eduardo de la Hoz, lasterketa buruan. Trago batzuk eman moteginari, bero dago giroa gaur. Eta hortxe eutsi egiten dio Alinkokoak. Pelotoia ere bertan da, Mikel Unzilla ikusi daiteke bertan. Pelotoia edo pelotoitik geratzen dena. Aurrera egin baitute txirrindulari batzuk. Hortxe, Lospitao izan daiteke. Atzetik datorren horietako bat, MMR-ko bat ere bai. Bai buruan baiatzean MMR-koak indartsu eta erasokor dabiltza gaur. Errelego eskatzen dio MMR-koak Alinkokoari, Alinkokoa justuxeago doa, baina badoa aurrera. Atzetik 6-zazpiko taldetxoa dator, Unzilla bera erasoan, iritsi egingo dira atzekoak, bai, Unzilla indartxo dator. Lospitao izango berarekin datorrena, Espainiako kopako irabazlea, Extremadurako txirrindularia, denboraldi bikaina ari da egiten. Baita Mikel Unzilla ere, Espainiako txapeldun ordea. Olaberrian dira, gainean dira txirrindulari hauek, 10 inguruko taldetxo bat buruan. Elektromerkantileko txirrindularia izango da gainean pasatzen aurrena. Edo Unzilla bera, bien artean dago mendiko sailkapena. Bueno, ikaru dute, Olaberriko gaina, 10ko taldetxoa izango da buruan, eta orain, lasterketa aurreko beste hitz batzuk entzungo ditugu, Mikel Arrasate dromedario taldekoarenak oraingoan. Mikel Arrasate, Kafe Dromedario taldeko txirrindulari bizkaitarra gaurkoan behasain proba honetan. Badakigu zu igotzaile ona zehala eta bereziki portu gogorrak ez daudela gaur, baina seguro maila ona eman nahi dazula gaurkoan, ez? Bueno, egia esan bai, karrera luzetxua da, baina pare bat igoera ez dira oso luzia, baina gogorra padira eta saiatuko ara bentzat, zerraiten. Amaiera esprintean izango da, azkeneko portua gogorra da bai, maila gogorra azkan, ez da montza izan, zin izango da zure estrategia gaurkoan? Bueno, ni esprintian nazele oso nahi zaten, atzuan aldapetan saiatuko nazalik eta erritmo gogorren nahi pintzen da ia zer lortzen dan. Sorte hon. Eskerrik asko. Berriro ere zuzeneko irudiak, Olaberrin bera, Lazkaura iristear taldetxoa. Olaberri aurretik ihes egin duten 5 txirrindulariak harrapatu dituzte, horietatek 2 geratu dira buruan, baina Olaberriko azken maldetan atzeko tropeleko indartsuenek jo dute eta guztiek bat egin dute. Mikel Unzilla buruan, Alinkoko 2 ere badira taldean, MMR-ko beste 2 ere bai, Elektromerkantil taldeko txirrindulari bat ere bai,
bederatzi txirrindulari dira buruan, orain beraka besteren bat agian elkartu zaie, gainean gutxienez, 9 ziklista izan dira. Favorito asko horien artean, Mikel Unzilla bera, lasterketa hasieratik ari da aurpegia ematen, aurten denboraldi bikaina egin duen txirrindulari nafarra, eta gaur irabazteko asmoarekin ata da hasieratik. Lehen mugimenduetan ere sartu da, eta guztietan. Mugimendu garrantzitsu guztietan sartu da. Eta orain, bere taldekidearen hitzak entzungo ditugu, lasterketa horretik ea zer esan duen, Aimar Tadeok, iaz bigarren postuan helmugaratu zen, eta aurten ere zenbait mugimendutan sartu dela ikusi du. Aimar Tadeo, Sakana Group taldeko txirrindularia gaurkoan. Esan genezake urteko azkeneko zita garrantzitsuena dala gaurko, eta seguro iaz bezala ondo nahi dezula goratu iaz podiumean izan zinala, beraz gaurkoan horren bila edo betzera bila, ez? Bai, bueno, a ver nola goaz, Liernian, nola lehenengo egoera ikusiko da nola goaz gaur, osea que, a ver. Ia zurrututik saiatu zinaten, gaurkoa estrategia zein izangoa? Pues aquí lehenengo Liernian intentatuko dugu, nola ikusten gara, eta bueno, a ver. Sentsazioak nolako dira? Ona, nahiko ona, osea que a ver. Sortean. Bai. Lasterketa buruko irudiak berriro ere, Alinkoko bi txirrindulari taldearen atzean, MMR-ko bi ere badira, Bazkoko bat ere bai, eta atzetik beste zenbait iristen, oraintxe Hugo de la Calle sartu da lasterketa buruan MMR-ko txirrindularia, talde indartsua du MMR-ek. 3 txirrindulari orain ere buruan, gehiengoa dira eurak, 2 Alinkoko eta 3 MMR-ko. Gainontzeko taldetatik, ordezkari bakarra dago. Ea ba, lasterketa burukoak zein diren jakin dezakegun. Arinkokoak Imanol Azeña eta Eduardo de la Hoz dira. Eduardo de la Hoz Olaberriko lehen igoeraren aurretik ihes egin da ibili da, eta tartetxo batekin hasi du igoera, eta buruan gainditzea lortu du Olaberriko malda. MMR-ko 3-ak, 73 dorsalarekin Rafael Martínez, hau ere aurretik ihes egin da ibili den txirrindularia, berarekin batera doaz Hugo de la Calle taldekidea ere, eta 3garrena, ezakigun orden, Markel Loki izan daiteke. Bai, Markel Beloki bera da, 3garren txirrindularia MMR-koa. Beraz, 3 indartsuenak agian. Oraintxe bertan beste 2 txirrindulari sartzear, Extremadurako Elektromerkantil taldeko 2 txirrindulari, Pablo Lospitao, Espainiako kopako irabazlea, eta Paulo Antunez, 2 txirrindulari indartsu, hauek ere buruan sartu direnak. Beraz, dagoeneko sailkatu da lasterketa, txirrindulari indartsuena dira buruan, Unzilla ere bertan da. Eta atzetik mugimendua dago, beste taldetxo bat. Guztia utxita, Olaberriko igoerak tropela erabat sakabanatu du, azkar igo dute, aldapa guztiak bezala. Eta dagoeneko indartsuenak ari dira euren berri ematen. Berriro ere Beasainera heltzear, tarteko helmugako 3garren igaroaldi bat egingo dute, lehen Beñat Garaiarrek irabazi du lehena, eta Lucas Guillermo Eolo taldekoak 2garrena, baina 2ak ala 2ak ez dira lasterketa buruan, beraz, orain beste bat izango da, bertan lehen postuan pasako dena. Elektromerkantil taldekoak 2 daude lasterketa buruan, 2 txirrindulari indartsu, Alinkoko 2 esan bezala eta MMR-ko 3, hemen 51 dortsalarekin Daniel Artero, UCV
talde kataluniarreko ere badagoela ikusi dugu. Eta Bazkokoa, 84 lehen ere ihes eginda ibili den txirrindularia. Miguel Domínguez, pasa dira tarteko helmugatik, eta ea norri izan den lehen postuan igaro dena. Atzeko taldea oraintxe irudietan, ez da urruti, eta Liernira arteko zatian agian elkartzeko aukera izango dute. Unax Errasti ikusi dezakegu talde horretan, oinatiko Ulmako txirrindularia, Manuelako bat ere bai, eta Oriakoko txirrindulari bat ere bada. Oriakoko ez gain, gaur etxekoak ere atera dira Anpo taldeko txirrindulariak eta Markel Galbarsorok lasterketa aurretik esandako hitzak entzungo ditugu orain. Beno, Galbarsoro, behazein proba honetan etxeko lasterketa iritsi da, behingoz, gaurkoan maila handiko lasterketa izango duzu etxeko errepidetan, beraz maila honena ematen saiatuko zarete. Bai, beti bezala gu karreratan atatzen ganero, maila ematen saiatzen ga, aurten batutan ez du lortu. Lehengo urten ikusten un ekipa gainokola maila emateko eta ustet oraindik gerra ematen zaituko dula. Badakizuen maila handiko tropela dela, ezagutzen da zuek utxoa, beraz, zeintzuk diran jarraitu beharreko gurpilak, eta zuek faktore argi badakazue zuen alde, etxeko errepideak direla. Nogon mugitu behar zarete? Mugitzeko leku asko ere esan, eta mugitu aldan guztitan, betire geroa behi daue, sai hau, behintzet aurren eman, kamera aurren beti behintzet azaldu, da itxura hona eman, herrin, behintzet. Sortan. Eskerrik asko. Zuzeneko irudiak berriro ere, behasaindik ateratzear oraintxe bertan lasterketa burua, eta atzetik bat egingo dutela dirudi, atzetik zetorren taldetxoak, bai, oraintxe bertan harrapatuko du lasterketa burua, eta guztira 25 bat txirrindulariko talde elkartuko da Liernira bidean. Orain, kilometro batzuk aldaparik gabe izango dituzte, Ormaiztegira iritsi arte, bertan ezkerrera egin eta Lierniko kilometro terdiko aldapasiko dute, lehen ere igo dutena, beraz, hemendik aurrera geratzen zeiena ezagutzen dute, Lierniko aldapa eta ostean Ola Berriko oraintxe bertan igo dutena. MMR-koek jarraitzen dute, lasterketa buruan, Mikel Uncilla, Abel Rosado ere bai, Bazkoko txirrindularia, AG talde frantziarrarekin ibili dena eta nazioartean ere postu politak egin dituen txirrindularia. Beraz, oiarrak favoritoak dira hemen lasterketa buruan, dagoeneko selkatu da lasterketa, indartsuena buruan, Oriako taldeko txirrindulariak ere bai, Ibai Irisarri izango da hau, lasterketa buruan dena, 14 dortsalarekin bai bera da. Beraz, etxe inguruko errepidetan, euskaldunak ere badira lasterketa buruan. Mugimenduak jarraitzen duela ere, buruan, berriz ere elektromerkantil taldeko bat jotzen, Alinkoko bat eta MMR-ko bat. Hiru talde indartsuenetakoak ari dira izaten gaurkoan. MMR batez ere indartsu eta lehiakor dagoela erakusten ari da, baina Alinko ere mugimendu guztietan sartzen da eta elektromerkantilko Extremadurarrak ere ez dute bat galtzen. Atzetik sartua beste bat, Mikel Arrasate izan daiteke, lehen bere hitzak entzun dituzue, Dromedarioko taldeko txirrindularia, Bizkaitarra, demoraldi polita ari da egiten hau ere. Eta hortxe, Ormaiztegira bidean, 4 txirrindulari buruan, baina taldetxoa bertan dute. Ibai Irisarri orain ere, hor, taldetxoaren atzekaldean, Jokin Askarai ere bai, lehen mugitu da eta hor jarraitzen du, Lazkautarra indartsu dagoela ari da erakusten. Eta iparralde taldeko bat, ere bai, Mateo Bierke izango da. Bera da bai, hirurak taldearen atzekaldean, indarrak gordetzen Lierniko bigarren igoeraren aurretik. 21 dortsalarekin,
Saltxiko Unai Martinez ere bai, ordoa, Mikel Arrasate oraintxe aurrera egiten ari den txirrindularia. Lierni aurretik metro batzuk hartu nahi ditu bizkaitarrak, eta jotzen ari da. Dromedario taldekoa. Atzean ala ere, Untzilla, erreleboan, ez diote tarte handia utzi nahi, denboraldi ona egin du bizkaitarrak eta ondo zaindu nahi dute. Ez diote metro hondirik utzi nahi. Atzealdeko irudiak, taldearen atzealdean, lasaitasuna, MMR-ko hiru txirrindulari, Manuelako bat ere bai, Bazkoko Abel Rosado, Untzilla oraintxe Urreske, Unax Errasti ere bertan da. Euskaldunak, protagonistari izaten gaurkoan, Mikel Untzilla batez ere aurpegia ematen une oro, eta Mikel Arrasate ere, lasterketa buruan, Alinkokoak ere bai atzetik, mugimendua etengabe. Taldea lasaitu egin dela dirudi, badakite zer dagoen aurretik, bi igoera gogor geratzen zaizkie, 20 kilometro, baina gutxiago geratzen dira helmugarako, baina aldapatxoak 20 kilometro horiek. Tartea ari da irikitzen alere, Mikel Arrasate, atzetik beste bi txirrindulari ditu, baina jotzen ari da bizkaitarra. Aurten Euskal Herria txapelketako zenbait proba irabazi ditu Arrasatek, tartean Durangokoa, eta Araban ere irabazi zuen. Berriro ere taldearen atzekaldean Ibai Irisarri. Unax Errasti aurrean du, lehen urteko txirrindulariak biak denboraldi on ari dira egiten. 50 dortxalarekin, Manuelako txirrindularia, Adrian Benito, hasieratik mugitu da hori ere, eta MMR-koak ere bai, 73 Aurreske. Rafael Martínez, Lierni Olaberriko igoeraren aurretik ihes egin duenetako bat izan da hau, eta indartsu agertu da, bere ihesaldiko kide guztiak atzean utzi ditu, eta azkenean favoritoen taldean igaro du Olaberriko pankarta. Mikel Arrasatek bien bitartean aurrean jarraitzen du, Ormaiztegi aurreko igoeratxoan, indartxoa bizkaitarra eta ez du nahi indarrik utzi pelotoian joaten. Bere aukera egin du, Lierniko igoera hasi aurretik jo eta metro batzuekin hasi nahi du igoera. Taldearen atzealdean jarraitzen dute une oro, Limusingo Ibai Irisarrik eta Ulmako Unax Errastik. Daniel Artero ere Urreske ari da orain, txirrindulari indartxo hau ere, Kataluniarra, postu onak egin ditu aurtengoan eta gaurko favoritietako bat izango da hori ere. Lasaitasuna ala ere oraintxe taldean, Lierni hasi baina kilometro batzuk lehenago, Bazkoko aurrera egiten ari da, baina lasai doaz taldekoak, eta bitartean Mikel Arrasate tartea egiten. Hortxe, buruan Mikel Arrasate, Ormaiztegira iristen, tartetxo egin du eta Lierni buruan hasiko du, bizkaitarrak. Euskadiko selekzionarekin ibili zen Mikel Arrasate Espainiako txapelketan, besteak beste Durangon irabazle, 5 garaipen ditu zehazki aurten, Bizkaiko itzulian ere 7. amaitu zuen, Ribera de Dueron 5. izan da, eta denboraldi bikaina ari da egiten. Oraintxe, Ormaiztegi igarotzen, taldetxoa ere, Daniel Artero, Manuelako ere bai, biak atzekaldean, MMR-ko utziko die lanerako responsabilitatea, 3 txirrindulari edo 4 dituzte buruan, eta eurei utziko die lan egiten. Bertan jarraitzen du Jokin Askaraiek ere, Lazkautarra lehen urteko hau ere, eta lasterketa bikaina ari da egiten. Hasieratik mugitu da,
Lierniko lehen igoeran iesalditik geratu eginda, baina berriro ere aurrean da. Mikel Arrasate, Lierni Astear. Indartxu doa bizkaitarra. Ez zuen aldapara itxaron nahi eta jo egin du behasain igaro ezin laster. Dromedario taldeko txirrindulariak. Eta tartetxoa zabaldu du, atzean geldialdia egonda. Unzilla bera tiratzen MMR-ekin batera aritu da eta kezka dute atzean, elkarri begira eta bitartean Mikel Arrasate tartetxoa egiten. Lierniko perfila hortxe duzu, aldapa motza da, baina tentea, 23 segundu. 23 segundu ditu Mikel Arrasatek taldearekiko, hortxe arbelean ikusi daiteken bezala, eta jetxeratxoa honen ostean, basoan sartu eta Lierniko maldetan barnearetuko da. Lasaitasuna orain eratzeko taldean, Mikel Unzilla une oro buru-buruan, Ibai Irisarri ere aurreratu da, MMR-ko txirrindulariak, Extremadurako elektromerkantil taldekoak ere bai, guztiak buruan, baina Arrasate tartetxoa zabalduz. Txirrindulari indartsua da eta Liernin ea, zer nolako hanka dituen, bizkaitarrak. MMR-ek du aginte makillatzeko talde honetan, baina guztiak elkarri begira, MMR-ek zer egingo duen zai daude, eta lasaitasuna atzeko talde honetan. Orain Liernin mugimendu egongo da, baina aldapazio aurretik gutxienez, lasai doaz. Oraintxe mugimendu bat, Saltxiko txirrindularia, Madrildarra, baina Unzilla une oro, orain ere atzetik atera zaio. Mugimendu guztietara dago Unzilla, lasterketa hasieratik mugitu da Nafarra, eta aurpegia ematen gaurkoan favorito da, eta indartsu dago. Eta ea, azken kilometroei nola egiten di Nafarrak. Hasi dira Lierniko maldetan, basoan sartu dira, eta Liernin atxeden aldi gutxi dago, kilometro terdi, baina oso tenteak. Elektromerkantileko aburuan, Unzilla berarekin, tartetxoa iriki dute hauek, gogorra hasi dira, eta badoaz aurreraka. Bitartean Mikel Arrasate buruan, dagoeneko bihurgunea bigaro du, eta azken zuzengunean sartuko da, azkena baina luzea da Lierniko zuzengunea, aldapatxoa eta ea nola igarotzen duen. Atzetik txirrindulari bat datorkeola dirudi, alinkokoa, ematen duenez, baina Arrasatek jarraitzen du. Hortxe, sartu da dagoeneko, Lierniko zuzengune ezagunean, zenbait lasterketa igarotzen dira hortatik, bertatik, eta ezagutuko du aldapa hau lehen ere igaro dute, gari ugarte izan da lehengo igoeran buru-buruan, eta oraingoan ea, Mikel Arrasate bera, atzetik datorren alinkokoa edo beste lasterketa buruko beste taldeko norbait igarotzen den aurrena. Hortxe, Mikel Unzilla orain ere, jotzen. Ez dago gaur itxaroteko Unzilla altzo ere berak igo du erritmo bizi-bizian, eta Liernin orain ere badoa alinkoko txirrindulari harrapatu dute, eta Arrasate ere ez dute urruti izango da. Indartsu da Unzilla, baina MMR-koak eutsi egiten dio, elektromerkantileko ere bai, eta Abel Rosado izango bestea, Bazko taldeko txirrindularia. Laurak taldeko indartsuenak direla dirudi, eta Arrasateren bila doaz. Lospitao izan daiteke, elektromerkantil taldeko txirrindularia, Espainiako kopako irabazlea. Unzilla eta Rosadorekin batera, eta MMR-koa Markel Beloke izan daiteke. Arrasate buruan eta alinkokoa gainera iritsi zaio. Biak Lierni gainera iristear dira. Hortxe, azken bihurgunea igaro dute eta dagoeneko gainean dira bi txirrindulariak.
Alinkokoak igoera indartsu egin du, atzetik hasi da, baina harrapatu du Arrasate. Eta biak gainean dira oraintxe. Atzetik ere bai mugimenduak. Tartean ez naiz jabetu, baina taldetxo bat zen, Mikel Arrasate eta Unzilla eta Bentaldearen tartean, Mateo Bierge iparraldekoa horietako bat, eta bentxe, lasterketa burua. Mikel Arrasatek igaro du lehen postuan Lierniko gaina, eta berarekin da Alinkoko txirrindularia. Biak Lierniko maldetan bera, aldapa laburra da beraka ere, eta segituan sartuko dira Mutilloa bidean, handik segurara, aldapak beruntz jarraitzen du, eta gero berriro ere gora beran Olaberriko igoera hasi arte. Alinkokoa beraka azkar doa, Arrasatek ez eusten, lasaixago ari da bihurguneak hartzen Arrasate, kontu handiz, eta Alinkokoak ez dio itxaroten, badu aurrera. Imanol Azeña, da Alinkoko txirrindularia, 251 dortsalarekin, eta badoa, tarte ireki du eta buruan Imanol Azeña. Atzetik Mikel Arrasate, etxieran lasaiago edo trebezia gutxiagorekin, Imanol Azeña baino, eta oraintxe, Mutilora iristen, bi txirrindulariak, Imanol Azeña buruan eta Mikel Arrasate atzetik. Biak Espainiako txapelketetan Euskal Selekzioarekin ibilitako txirrindulariak, garaipena lortu zuten orduan taldeko Donostiko txirrindulariarekin, eta orain hor taldekide gisa ibili zirenak, orain elkarren aurka doaz. Imanol Azeña, buru-buruan. Arabarra erritmo honean doa, Mutillotik segurara bidean, Arrasate atzean utzi du, Lierniko maldetan bera, eta atzetik ea nola diren gauzak, Mikel Unzilla eta jotzen ari ziren. Aurten denboraldi polita egin du Imanol Azeñak berak ere, eta hementxe, atzeko taldea, Mateo Bierge oraintxe iristen, iparraldeko txirrindularia, Mikel Unzilla ere bertan da, Abel Rosado ere bai batkoko txirrindularia, MMR-ko beste birekin eta elektromerkantil taldeko batekin. Hortxe bai, Imanol Azeña, bera jarraitzen du buruan, Mikel Arrasate izango du atzetik eta ostean datoz beste 6 txirrindulari horiek. Imanol Azeñaren denboraldia hitz egiten hasita, postu onak lortu ditu, garaipenik ez, baina Opakoako igoeran bigarren izan da, Gipuzkoako itzulian ere laugarren, Iruñerrikoan ere laugarren, beraz, txirrindulari ona da hau, eta buruan oraintxe Lierni igaro ostean, Olaberriara bidean. Atzeko taldearen irudiak orain, indartsuenen taldea esan daiteke, beste biek Lierniko igoera hasi aurretik alde egin dute, baina hauek Lierniko igoeran egin dute aurrera buruan zioan taldetxotik. Mateo Bierge, iparraldeko txirrindularia atzekaldean jarrita, Abel Rosado, bazkokoa, Mikel Unzilla, eta hortxe bat egin du Mikel Arrasatek berriro ere Imanol Azeñarekin, igoeran biak batera igaro dira gainetik, baina beheraka trebezia handia erakutsi du Imanol Azeñak eta aurrera egitea lortu du, orain ostera, biak batera dira. Tartetxo dute biek, segurara iristen,
orain aldapa igaroko dute, eta Olaberrira bidean, azken kilometrotan da lasterketa dagoeneko. Atzekoak ere ez dira urruti, hasi dute hauek ere segurako birilgunearen osteko igoeratxoa, 75 dorsala, Nil Jimeno, lehen ere ies egin debili dena, Markel Beloki ere hor da, MMRek orain ere 3 txirrindulari sartu ditu, indartsuenen taldean, Abel Rosado, baina elkarri begira txirrindulariak. Bertan dituzte lasterketa burukoak, baina elkarri begira diren bitartean bi hauek aurrera egingo dute. Mikel Arrasate eta Imanol Azeña ondo ari dira errelebora pasatzen, biak ala biak jo nahi dute, aldapa tartetxo batekin hasi, eta badirudi tartearekin hasi dezaketela Olaberriko malda. Aldapan bera orain, jaitsieratxo bat, berriro ere Idiazabalen aldapatxoa izango dute gora, eta Jurren Barrena Olaberriko igoeran sartuko dira segituan. Jotzen ari dira biak, eta atzean bitartean ez dago akordio handirik, MMRko bi txirrindulari daude, eta gainontzeko horiei begiratzen die, hauek ordea ez dute ez dira biak soilik jartzen tiratzen, eta ez dago akordiorik. Markel Beloki, Abel Rosado, Mikel Uncilla, Nil Jimeno, Mateo Bierge eta Elektromerkantil taldeko txirrindulariak dira, bigarren talde honetan doazenak. Gutxi geratzen zaie, Olaberriko aldapa hasteko Mikel Arrasate eta Imanol Azeñari tartetxoa dute eta Olaberriko aldapa gogorra da, baina laburra da, beraz. Arriskutxo izan daiteke mugimendu hau. Bi euskaldun buruan. Imanol Azeña gogor jotzen ari da, atzetik harrapatu du Lierniko maldan Imanol Arrasate, Mikel Arrasate barkatu, beraka utzi egin du eta berriro ere segurara iristear elkartu dira biak, eta badute akordioa, biak ari dira errelebora pasatzen, Imanol Azeña agian gehiago, baina indartxu biak. Ara, atzetik mugimendua, Hugo de la Calle, hau ere, iritsi da bigarren taldetxora, beraz orain 3 izango dira MMRko txirrindulariak, eta elkarren artean duda gehiago sortuko ditu honek. Talde bereko 3 txirrindulari daude, gainontzekoek ordezkari bakarra dute, eta MMRkoak ere ez dira errelebora oso indartsu pasatzen, beraz aurreko biek bidea egin dezakete. Hortxe ikusi dezakezue perfilean, pantailen eskubietara, etzaile asko geratzen, 10 kilometro baina gutxiago, Olaberriko igoeratxoa, jetxi, eta segituan dira Beasaingo helmugan. Jurre auzora iristear, bi txirrindulariak, taldetxoa ere ez da urruti, Mikel Uncilla orain ere jo eta jo, baina tartea dute aurreko biek. MMRko 3 taldekide daude, atzeko talde honetan, eta ea, ze akordio duten. Hauek ongi ari dira pasatzen, errelebora, biak elkarlanean, Imanol Azeña eta Mikel Arrasate, elkar ezagutuko dute, Euskadiko selekzioko kideak izan dira biak aurten, eta biak ondo ari dira lanean. Tartetxoa dute bi txirrindulariak. Atzean orain ere, MMRkoak taldearen atzean jarrita, 3 kide dituzte, baina ez dira errelebora indartsu pasatzen, gainontzekoek
eurei begiratzen diete eta akordio handirik gabe aurrekoek bidea egiten jarraitzen dute. Halere, tartea ez da handia oraindik eta Olaberrian gora edozer gauza gertatu daiteke. Favoritoak dira hemen buruan, hauek ja hasieran aipatzen ziren txirrindulariak ziren eta indartsuenak direla erakutsi dute. Mateo Bierge iparraldeko txirrindularia ere buruan demoraldi polita ari da egiten hau ere eta gaur ere indartsu dagoela erakusten ari da. 81, Abel Rosado, Bazkoko txirrindularia. Age Bierre taldearekin ere ibili da eta postu politak lortu ditu demoraldian zehar. Eta hementxe, hasi dute Olaberriko azken aldapa, azken igoeran dira, Imanol Azeña eta Mikel Arrasate. Ea zer gertatzen den, atzetik mugimendu egongo da seguru, hauek zenbat indar gorde duten, Lierni aurretik jo dute eta biek ala biek asko jo dute, beraz, Olaberrirako zenbait indar gorde duten izango da azterketaren gakoa. Atzekoek seguru indartsu joko dutela, beraz, hauen esku dago, tartetxoarekin hasi dute, baina, ea. Atzetik MMR-koa daude, Abel Rosado, Mikel Uncilla, txirrindulari onak guztiak, beraz, ea zer ikusten Olaberrian gora. Mikel Arrasate erritmoa markatzen. Manol Azeña parean jarrita. Nor baino nor gehiago. Atzetik hemen doaz, MMR-koak. Puxtu, agian, baten bat, bai. Geratzen ari dela dirudi Nil Jimenok, asko jodu honek ere, iesaldi askotan sartu da. Eta justu xamar doala dirudi, bera, geratzen aurrena izaten ari da, baina, bere erritmoan badagoraka. Bertan dituzte, baina tartea dago, Imanol Azeña oraintxe aurrera doala dirudi, Mikel Arrasatek asko jodu, bakarri joan da lasterketa buruan Lierni aurretik, Lierrin gora harrapatu du Imanol Azeñak, eta orain bera da indartsuenak, Mikel Arrasate baino gehiago gorde duela dirudi, eta hortxe. Olaberriko maldetan gora, pixkanak atzean duzten ari da, baina Mikel Arrasatek ere eutxi egiten dio lasterketa buruari, Beasingo proba prestigiotxu da, eta biek ala biek eskoak altxana dituzte Beasingo helmugan, baina Imanol Azeña pixkanaka tartea egiten ari da, atzean azkar doaz, baina oraindik aldea badago. Imanol Azeña buruan, atxeen alditxora iritsi da, eta beste zuzengune gogor bat geratzen zaio oraindik Olaberri gainera iritsi aurretik, atxeen aldi hau zuzengune gogor bat eta beste atxeen alditxo bat. Berriro ere aldapa gogortu da, baina Imanol Azeñak ondo jarraitzen du, ondo eusten dio tarteari, Mikel Arrasateri tartetxoa iriki dio, lehen ere berak atrebea dela erakutsi du Lierniko jetxieran, eta Olaberri ere azkar jetxi dezake, Mikel Arrasate atzean utzi du Liernin behera, eta Mikel Arrasatek eutxe egin nahi dio, ez dio uzten nola nahi alde egiten. Biek hasi dute aldearekin igoera eta biek jarraitzen dute buruan. Atzean alare mugimendu dago atzean, indartxu datoz eta harrapatu egingo dituzte segurenik, MMR-ko beste bat gelditu da, Mateo Bierge ere bai, baina hor datoz, Mikel Uncilla, MMR-koa Markel Beloki izango da, buruan bera ari da jotzen, harrapatu dute Mikel Arrasate baita atzean utzi ere, Imanol Azeña ere harrapatu dute, Olaberri niaia gainean dira, guztiak parean jarrita, Markel Beloki indartxu da, arabarra, Mikel Uncilla Nafarra ere bai, jotzen ari da, lasterketa hasieratik eta bera jarraitzen du buruan, lau geratuko direla dirudi. Elektromerkantil taldekoa, Mikel Uncilla, Markel Beloki eta Abel Rosado. Manol Azeñak ere eutxi egiten dio oraindik. Polita dago lasterketa. Olaberri gainera iristear. Boskotea, eutxi egiten dio Manol Azeñak. Nahiko ari da egiten aurretik asko jodu eta burukoen erritmoari eusten. Mikel Uncilla, Markel Beloki, elektromerkantilekoa Iker Perez da. Lehen ies egin da ibili den txirrindularia, honek ere asko jodu, baina
indartxu dago txirrindularia. Portugalgo itzulean postu onak lortu ditu, eta abuztuan forma puntuan harrapatu duela erakusten ari da. Abel Rosado ere bai, bostak izango dira Olaberri gainean, oraintxe atxeen une bat dute, gainera iritsi aurretik, eta Mikel Unzilla erasoan. Mikel Unzilla jotzen ari da, Nafarra indartxu dago, eta Abel Rosado eutxi nahian. Jotzen, biak joaten alde egingo dute biek, Mikel Unzilla eta Abel Rosado, Markel Beloki atzetik biak harrapatu nahian, Imanol Azeinak neiko egin duela dirudi, asko jodu eta Alinkoko txirrindulariak geratzen ari da, Markel Beloki iritsi egingo da burura, 3 elkartuko dira Olaberriko gainean, Mikel Unzilla, Abel Rosado eta Markel Beloki. Gainean dira txirrindulariak, Imanol Azeina hemen ja geratu da. Eta hortxe, Olaberri gaineko biribilgunean txirrindulariak, 3 buruan, jetxiera azkarra dute orain, eta Lazkaotik pare bat kilometro Beasaingo helmuga Marragara. Bertan dira hauek, lasterketa bizi dago, Olaberriko jetxieran, Mikel Unzilla, Markel Beloki eta Abel Rosado. Bizi-biziari dira jaisten, atzeko iezti esartzen utzi nahi, atzekoak ere arriskutsuak dira. Motoak ere ezin die jarraitu txirrindulari, hori abiadura maldan bera. Olaberriko aldapa lehen ere igo eta jetxi dute beraz, non dabiltzan badakite, ezagutzen dute, eta helmugara arte geratzen zaiena, lehen ere ikusi dute. Beraz, misteriorik ez, errepidean zer dagoen badakite eta orain indartsuenan orden ikusi beharko da. 3 buruan, Rosado, Beloki eta Unzilla. Favoritoak ziren 3 eta hortxe, buruan erakutsi dute, favoritoak izateaz gain indartsu daudela, denboraldi bukaerara indarrez iritsi direla eta euren artean erabakiko da lasterketa. Azkaon sartu dira, biribilgune orain eskubira, beste bihurgune bat ere bai, eta saihesbidetik Lazkao igaro ostean, segituan dira Beasainen. Hirurak buruan, 2 kilometro helmugarako. Minutu gutxi barru, Beasaingo helmugan izango dira 3. Atzekoek bat egitea lortuko duten edo ez. Ea, jetxiera azkarra egin dute eta zaila izango dute atzekoek 3 harrapatzen. 3 txirrindulari indartsu dira. Podiuma 3entzat dago. Eta horrelakoetan hori gertatzen da. Ere Markel Beloki tartea utzi dio Abel Rosadori, baina ez, badoa errelebora. 3 erreleboan pasatzen badira eta akordioa balin badago, iritsi egingo direla dirudi. Lehen urtekoa da Markel Beloki, beste biak bigarren urtekoak, Euskaldunak, Beloki eta Unzilla, eta Valentziarra da, Espainiarra, Abel Rosado. Oraintxe, Lazkaoko saihesbidean, Mikel Unzilla indartsu erreleboan, lasterketa guztian zehar indartsu erakutsi du bere burua eta orain ere azken metroetan eutsi egiten dio erritmoari. Markel Beloki, Abel Rosado, Bierren ibilitako txirrindularia Rosado, Gante Bebelen lasterketan Belgikan Espainiako selekzioarekin 11. postua lortutakoa, Espainiako txapelketan 2. egindakoa Mikel Unzilla, eta Markel Beloki, beste Bizkaiko itzulian, etapa irabazitakoa, eta sekulako denboraldia egiten ari da lehen urteko txirrindulari hau. 3 artean egongo da lasterketa hori dirudi behintzat. Aldapa bera orain,
Segituan sartuko dira azken kilometroan. Rosado, Uncilla eta Beloki. Azken kilometroaren barruan, kurba bihurgune txar bat dute eskubira, eta ostean helmugako zuzengunea. Beraz, bihurguneak zer esan emango du, baina hiruetan azkarrena denak lortuko du garaipena aurretik beste mugimendurik ez badago. Belokik hankari eusten dio, baina erreleboan ez pasatzea lortu horrela. Mikel Uncilla, oraintxe erreleboan horrek ez du bat ere huts egin. Rosadok tiratzeko eskatzen dio Belokiri. Ez dago akordiorik, Uncilla jotzen, Rosadok eutsi egiten diola dirudi, Beloki ere bai, hirurak tanteatzen, Uncilla hausart indartsu eta errelebora pasatzen, une oro, ez du indarrik utzi nahi, baina ea, helmugan, zein den azkarrena. Hirurak batera jarraitzen dute, Uncilla une oro erreleboan. Abel Rosado, ez da pasatzen, ez dago akordiorik, atzekoak ere ez dira ikusten ordea. Badator bat, txirrindulari badator atzetik. Baina, oraintxe Abel Rosado, errelebora pasatzen. Markel Beloki ondo ari da, jokatzen, ez da errelebora pasatzen ari, agian ez da azkarrena eta beste modu batera jokatu nahi du lasterketa amaiera, baina 115 kilometro eta egindako igoeren ostean, azkarrena izan ez arren, indarrekin heltzen denak lortu dezaike garaipena. Azken kilometroan sartu dira dagoeneko. Hiruen artean dago Beasaingo probako garaipena, mundialaren aurreko lasterketan norri izango den garaie, beste bat ari da heltzen. Laugarren txirrindulari bat helduko oraintxe bertan, Beasaina sartu diren momentu honetan, elektromerkantil taldeko txirrindulari izango da, bai, Iker Perez, bai, bera da, eta iritsi bezin pronto jotzen ari da Iker Perez, baina ondo eutsi dio Markel Belokik. Abel Rosado, Mikel Uncilla, bihurgunean nor sartzen den lehen postuan. Markel Beloki orain bai, errelebora. Mikel Uncilla ere bai eskubitik, aurrean sartu nahi dute bihurgunean Iker Perez justu da, oraintxe sartu da, eta ez du ematen utziko dini. Mikel Uncilla lehen postuan, Mikel Uncilla sartu da bihurgunean lehena, Rosado bigarren, Beloki hirugarren, ea ba, azken zuzengunea. Hortxe, Mikel Uncilla, Rosado Uncilla, Belokik ezin duela dirudi, Abel Rosado, bai, Abel Rosado, bera garaile, Abel Rosado lortu du garaipena, Beasaingo proban, Mikel Uncilla bigarren, Markel Beloki hirugarren eta Iker Perez laugarren postuan. Abel Rosado garaile, Valentziarra, Bazko taldeko txirrindularia, Age Bierren ibilitakoa, nazioartean postuena lortutakoa, eta gaur garaile Beasaingo proban Mikel Uncilla indartsu agertu da lasterketa guztian zehar, azkenean bigarren, Markel Beloki lehen urteko txirrindularia hirugarren. Hementxe, 5. posturako beste MMR-ko txirrindulari bat. 6. Alinkokoa. MMR-ek lasterketa hona egin du, ezin izan du borobildu, Markel Beloki 3. postua lortu, Mikel Arrasate orain, helmugan, lasterketa bikaina Mikel Arrasaterena ere, hausar jokatu du, Lierni aurretik jo du, eta Olaberriko maldetan gora ezin izan die jarraitu indartsuenei, baina postu polita lortuta helmugaratu da. Beraz, Abel Rosado garaie, Bazkoko txirrindularia, sprintean, 2. postuan sartu da zuzengunean, baina Mikel Uncilla baino gehiago izan da. Ari dira, lehenengo 10etako beste txirrindulari zuko heltzen. Bazkoko hau ere, Mateo Bierge iparraldekoa, MMR-ko bat. Eta amaitu da Beasaingo proba, mundialaren aurreko lasterketa, junior mailako lasterketa garrantzitsuenetako bat. Daniel Artero oraintxe helmugan,
taldetxo bat ere bai, MMR-ko txirrindulari hemen ere, Unax Errasti Ulmakoa ere hor da, baita Extremadurako bat ere, Manuela, lehen 10 iritsi dira beraz, lehen 15 ere bai, lehen 3 gogoratuko ditugu, lehen postuan Abel Rosado Valentziarra, Bazko taldekoa, bigarren Nafarra Mikel Unzilla, eta 3. postuan Markel Beloki lehen urteko txirrindulari arabarra. ¿Listo? Bueno, hementxe jarraitzen dute, txirrindulariak helmugaratzen, Bibero San Antoneko bat, atzoko irabazlea Ibarran Gorka Arruti ere heldu da, eta zuzeneko emisio hau ondo joan dela dirudi, txirrindulariak.com atariak lan handia egin du eta gaurko emankizunari amaiera emateko lehen 3 txirrindularia gogoratuko ditugu, Abel Rosado Bazko taldeko izan da garaie, 2. postuan Mikel Unzilla eta 3. Markel Beloki. Horrela amaitu da gaurko Beasin proba, mundialaren aurreko lasterketa prestigiotxoa, eskerrik asko ikus-entzule guztioi eta ea beste batean ere elkar bat egiten dugu. Mila esker.